Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: bizkarzorro, izena, zakuantzeko poltsa, sorbaldetatik zintzilik bizkarrean eramateko goitik berako bi ual dituena. Elujar hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu bizkarzorro hitzarentzat: motxila. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Xavier Montoyaren elektrika liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Ekarri bezala haizeak odeiak eramanen dituela uste duzu, baina tantaren gainean erori eta xirak atera behar izan dituzue, gero eta utxagoak izanagatik, gero eta pixuagoak zaizkizuen bizkar zorroetatik.